Ongi etorri oporretan buelta gaude, gaur uztailaren 31, astelena, asteberria, eta gaurkoan Estitxu Pinatxorekin egonen gara, edo hitz eginen dugu, berako jaiak abuztuaren 2tik 6 izanen direlako, eta ikusiko dugu ea zer kontatzen digun, baina beti bezala goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1826an, Espainian egindako azken auto de fe delakoan, Kaietan Orripol maisua exekutatu zuten Valentzian, heresia salatapean. Urte batzuk geroago, 1932an, Alemaniako legebiltzarrerako 7. hauteskundeak. Alderdi naziak lortu zituen boto gehien, gobernatzako nahikoa gehiengoa ez bazuen ere. Egun berean, baina 1953an, Donostiako lehen zinemaldia itxi zuten. Rafael Gilek zuzendutako La Guerra de Dios pelikulak irabazi zuen. Eta bukatzeko, 1959an Euskadi askatasuna sortu zen. Orain, aste honetako agenda ikusiko dugu. Asteartean, aurkitu gabeko altxorra, Arazuriko igerilekuan, Nafarroa, ikuskizuna, Zirika zirkusen eskutik aurkitu gabeko altxorra umorez betetako antzerki eta zirko ikuskizuna. Arratsaldeko 8etan, Doan, Arazuriko igerilekuan. Ostegunean, Ginkana Orkoienen. Iruñean, arratsaldeko 5:00 7:00 aurrentzako ginkana Orkoiengo igerilekuan doako sarrerarekin. Ostiralean, batetik, Andrea Santiago kontzertua, Azagra Nafarroan. Iluntzeko 9:00 Kulturetxeko patioan, euria eginez gero Foruen plazan. Ondoren, udako zinema Irati, Burlatako kulturetxean, Paul Urkijo zuzendariaren Irati filma eskainiko dute Burlatako udako zineman, Kulturetxeko plazan gaueko 10:00 Doan. Eta bukatzeko, zinema DC Supermaskoten Liga. Lezkairuko Marabillas Lamberto plazan eskainiko dute DC Supermaskoten Liga marrazki biziduneko filma. Kripto supertxakurra eta Superman lagun banaezinak dira. Superbotere berberak dituzte eta elkarrekin borrokatzen dute krimenaren aurka metropolisen. Superman eta Justiziaren Ligako gainerako kideak bahitzen dituztenean. Gaueko 10:00 Doan. Eta amaitzeko larunbatean, Mielotxin, Oietan, Nafarroan. Oietako plazan, arratsaldeko 7:30 eta euria eginez gero, Elizan. Bukatzeko, Mom, Mendigorrian, kontzertua. Mendigorrian, arratsaldeko 7:30 herriko plazan, eta euria eginez gero, Frontoian. Ikus dezagun gaurko egunkariko zalek zer dioten. Diario de Notiziasen titularrean, elikagaien prezioak gora egiten jarraitzen du Nafarroan, hileko 10,4 erritmoan. Azken urtean, hilero garestitu dira 2 digituko altxaerarekin. Lehorteak produktu askotan eragiten du eta bezaren jaitsiera ez daia nabaritzen. Zerealaren kanpaina txarrak goraldi berriak iragarri ditu. Ezkerreko albistean, adarkadaz 3 zauritu tuterako azken entzierroan. Prieto de la Kalen zezenen lasterketa arriskutsua, traumatismo larriengatik beste 2 zauritu ere eragin zituena. Behean, bankuak 4.422 milioi gehiago irabazi ditu tasen igoeragatik. Argazki nagusian, 3 pertsona trafikoa kontrolatzeko zentroko monitoreen aurrean. Izenburuan, Nafarroako errepideen Gran Hermano. 24 pertsona arduratzen dira egunean 24 orduko bideetako 3.916 kilometroak zaintzeaz urte osoan. Eskuineko albisteetan, batetik, neska gazte batek, Iruñean adingabe bati ustez egindako sexu erasoa ikertzen ari dira. Bestetik, Orbit Musicians, furgoneta bat eta 2 biolin munduari bira emateko. Eta bukatzeko, Sánchezek uko egin dio Feijok aste honetan biltzeko egindako eskaerari. Diario de Navarran, titularrean, Volkswagen Nafarroa urtean 55 milioiko desabantailan egongo da baterien plantarik gabe. Hornitzaile batengana jo behar izateak fabrikaren kostuak handituko ditu. Batzordeak ahaleginak handitzen ditu landabenen barruan egon dadin. Eskuinean, Feijok biltzeko eta gobernatzen usteko eskatu dio Sánchezi. Jarduneko presidenteak abuztuaren 17tik aurrera hitz egiteko deia egin dio, kongresua eratzen denean.
Goiko berrietan, ezkerrean, tuterak bi adarkadarekin agurtuko ditu entzierroak eta jaiak. Eskuinean, Mojika Iruñera iritsi zen eta gaur osasunarekin bat egingo du. Argazki nagusian, Victor Arriazu, Nafarroako abereen abeltzainen elkarteko presidentea, Ablitaseko finka batean, beik hemen txutalde baten aurrean. Titularrean, prezioek ito egiten dute ganadu suarra. Gainkostuek Nafarroako abeltzaintzari eragiten diote pandemiaren geldialditik errekuperatzen direnean. Garan Mertxe Aizpuruaren hitzak, eskuineko gobernu bati galga zapaltzen jarraitzea tokatzen da. Euskal Herriak arnaz ezberdina hartu du, baita Kataluniak ere. Agerian geratu da ezker plurinazionalak galga izan direla eskuindarrek Madrilen gobernatu ez dezaten, esan zuen Mertxek. Argazki nagusian, Baionako jaiak. Titularrean, Iruña gonbidatua izanik, Baionak agur esan die aurtengo festei. Baionaren eta Iruñaren arteko senidetzea ospatuz, Lapurdiko hiriburuak giro ederrean agurtu zituen jaiak atzo. San Ferminetan izan zen Baionako udal ordezkaritzari bisita itzultzearren Iruñeko delegazio bat, tartean alkate berria bertaratu zen. Abel Amutxategi humorezko literaturaren idazleak dioenez, gizakia istorioez elikatzen da, eta idazlearena ere bai. El puente de los perros suicidas, eleberrian, bilbotarrak John Kennedy egiten du protagonista. Ezkerreko albistetan, goian, Mikel Fernandezen erreportajea. Eta bukatzeko, Mariel Francoren heriotza bolsonarismoari buruzko datu berriak. Euskal Herria Irratiko berri nagusian, Lekun berrik antzinako azoka ospatuko du igandean. Musika izango da merkatuaren ardatz eta antzinako musika, konpartsak, folklorea eta tokiko produktuen azoka egongo dira besteak beste. Ohikoa den bezala, gai zehatz batek ardazten du urte bakoitzeko ospakizuna. Beti ere, Lekun berriko eta Larraungo bailarako historia, kultura eta tradizioarekin bat eginez. Goiko berrian, udalak bertan bera utzi ditu zabalguneko merkatariekin parkingaz mintzatzeko bilera. UPNek bertan bera utzi du gaur ordu bietan merkatari eta ostalariekin egiteko zen bilera, beste esparru eta interes batzuetako pertsonak bertaratu direlako. Bukatzeko, labek lan prebentziorako funtsak banatzeko azpilokoa egitea leporatu die UGT, Comisiones Obreras eta CENI. Argazkian, Inko Iriarte eta Imanol Karrera labek ordezkariak prentsaurrekoan. Diru laguntzak kobratzea bermatzeko pleguen prestaketan parte hartzea. Eta oraindik boen argitaratu gabe funtsak banatzeko oinarriak sindikatuek aldez aurreti ezagutzea salatu du. Gaurko eta biharko eguraldia ikus dezagun orain. Gaur giro eguzkitsuarekin eta temperatura altuagoarekin emango diogu amaiera uztailari. Goizean bertan, zerua hodei gutxirekin edo oskarbi ikusiko dugu orokorrean. Zenbait lekutan, behe-lainoa nagusituko da lehen orduetan, baina ez du askorik iraungo. Iparraldeko haizea ibiliko da eta arratsaldean barnealdean biziago ibiliko da. Hala ere, temperatura maksimoek gora egingo dute eta 25 eta 30 graduen artean ibiliko dira. Asteartean, fronte ahul bat iritsiko da, eta horrekin batera, hodeiak ugarituko dira ipar partean. Goizean, zeruak lainotzera egingo du Kantauri isurialdean, eta ez abaztertzen zirimiri pixka bat ere egin dezakenik, bereziki ekialdean. Arratsaldeak aurrera egin ahala litekena da hodeitza saretzen joatea. Hegoaldean berriz oso hodei gutxi iritsiko dira eta hortaz, giroa eguzkitsua izango da egun osoan. Ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da arratsaldean biziago. Temperaturan ez da aldaketa handirik espero. Ongi etorri gaurko elkarrizketan Estitxu Pinatxo daukagu. Ongi etorri, Estitxu. Mila esker, txaldean.
berako zinegotzia da, eta aurtengo berako jaien inguruan hitz egitera dator, zehazki abuztuaren 2tik abuztuaren 6ra, ez banago okerrez, beraz Hori da. asteazken honetan hasiko dira, eta nola da zinegotzi batentzat herriko jaiak antolatzea? Bueno, egia erran, nik gustoko dut, lan handia dela, azken batin, hasten garelako inauterien balorazioa edo inauteriak akautu eta inauterien balorazioa egin ondotik hasten gara bestei forma ematen, ez? Orduan, bilera irekiekin eta zenbait herriko zenbait eragileekin elkartzen gara, pixkote proposamenak aditu, eta gero hasten gara puzlea osatzen eta gauzak isten. Orduan, hilabete haunitzetako lana da, oraindik ere azken 2 egunotan gauzak isten ari gara, ez? Azken momentuan gelditzen dira, azken, bezperan egin biharreko, derrigorrez egin beharreko kontu horiek, baina nik, ilusio handiakin egiten dut, azken batin herriko bestak, ez dakit, poza da, ez? Poza, alaitasuna, jendiak gogotsu dago, eta ematen ditolako satisfakzio bat, ez? Ikusten duzunean, pixkoat denen artean antolatutako besta horiekin gero jendia gustora dago, eta ongi pasatzen ari dela, beraz, gogoz egiten dudan lana da, ilusioz egiten dudana, eta gero satisfakzio ematen didana, ez? Eta noiztik antolatzen dituzuzuk zinegotzi bezala berako jaiak? Aurreko legegintzaldian ere zinegotzia izan du nintzen, azken 4 urte hauetan, gertatzen dena da pandemiaren ondorioz, hainbat urtetan ezin izan genitula bestak antolatu, beraz, horixe, azken legegintzaldi honetan, eta orain bertze 4 urtetarako ere zinegotzia izanen naizenez, bertze 4 urte zariko naiz, lan honetan baita ere. Eta azaiguzu pixkat zein izango da urtengo egitaraua, txupinazoa, asteazkenean da, ez? Hori da, bai. Ordutan? Txupinazoa beti, guk beran eguerdin egiten dugu, 12an botako da altxaferua, eta momentu hartatik aintzinera, musika eta besta girua, kale jirak, txarangaz eta duntzaineroez eta lagunduta, ondotikan atxaldian egiten da txoznaguneko irekiera eta erromeria izanen dugu, txoznagunean, akerbeltz taldearekin, eta gero urrengo eguna izango litzake San Esteban eguna, egun berexia, beratarrentzat, goizian izaten delako bordondantza eta makildantzak eta udaletxeko plazan, bersolarik izaten dire, meza nagusia izaten da, eta egun berexia izatea normalin jendiak familiakin eta ospatzeko eguna eta familiko bazkariak eta izaten dire, eta txaldean aurrezkoa dantzatzen da. Aurrezkoa dantzatzen da baita ere udaletxeko plazan, eta bandan kontzertua izaten da, hola ari naiz pixkot gauzarik nagusienak aipatzen, bandan kontzertua izaten da, eta gero txosnagunean bull izanen dugu, DJ bull, eta su artifizialak. Lauan, goin buruzari naiz, lauan goizian danborra da, izaten da, atxaldean ere bai, kontzertuak izanen ditugu, trikidantz izanen da, erromeria, bortzean kantu bazkaria izaten da, eta kontzertu dagokionez ere atxaldian izanen ditugu, edo ilunabarrin izanen ditugu Olaia Intziarte eta Deskontrol taldeak, eta 6an, egurdin herri bazkaria izaten dugu, eta kontzertuei dagokionez Hammond York, heldu zaizkigu Madriletik, bai. Eta kantu bazkaria zertan datza? Bazkari herrikoi bat, eta jendiak kantatzeko eta dantzatzeko probisten da. Imaginatzen dut, gitarra hau ez duela bakarrik udala kantolatzen, ez? Badituzuela beste eragileekin, adibidez, beste elkarte batzuk, gazteak, txosnagunea, ez? Bai, hori da. Azken batin, bilerak irikiak dire, edo zein herritar dago gonbidatua bilera hoietara, eta jendia etortzen da, parte hartzen du, proposamenak eta zenbait ardura hartzeko,
eta eragileekin jakina. Berako, gure txokoa elkartea dugu beran kirol eta kultura elkartea, eta bertako dantzariek parte hartzen dute bileretan, edo, zuk erran bezala, txosnagunea azkenin bertze 3 eragileen artean kudeatzen dute, berako barraskilo gazte taldeak, talde feministak, eta etxerat, goldatz talde feministak, eta etxerateko taldetxoak, orduan hoiekin ere bai elkarlanean aritzen gara jakina. Eta abuztuaren 6an ez da herri bazkaria, jende asko erosi du tiketa? Bai, egia da azkeneko urteetan herri bazkariarekin goraberak izan ditugula, urte batzutan hobekigo funtzionatu du, bertze urte batzutan ez hain ongi, azkenean zikloak dire ez, eta boladak, eta joan den urtein berreskuratu genuen berriro herri bazkaria eguerdin egitekoa, bertze, aurrek urteren batean probatu izan dugulako herri bazkaria egin beharrean herri afaria, eta, egulditxarra intzunta etzen agizongi bukatu, baina joan den urtein jende haunitza puntatu zen, eta urten oraindikan eta pixkoz gehixigo. Orduan, konten gaude, bai. Eta menua zein izanen da? Menua izanen da, lehendabizik uste dut ensalada bat edo, jartzen digute lako txistorra pintxo bat edo, ondotikan ensalada, Cesar ensalada betako bat edo, eta bigarren platera ja oroitzen naizen, okerrezpanago marmitakoa edo uste dut, bai. Eta orduan abuztuaren 3an ez da egun nagusia, aipatu duzu dela patroia da San Esteban, ez? Hori da. Eta egun horretan zer egiten da? Pixkoak kontatu dizudana, goizian, batez ere udaletxeko plazan izaten dire ekintza nagusi horiek, eta goizian goizetik bordondantza eta, makildantzak eta bordondantza izaten dire, meza nagusia izaten da, gainera gitz, politxa izaten da, erraldoiak dantzatzen dutelako, eta, gauza berezia izaten da, ondotik, bandera dantzatzen da, bersolariak izaten dire plazan, eta egila da, bera gure herria gitz herri luzia dela, eta besta giroan edo besta egunetan batez ere konzentratzen dela dena eremu batian, eta udaletxeko plaza gelditzen zaigun ez bertze alderdi batean, pixkoat besta girotik edo kanpo gelditzen zaigu binon, San Esteban egunean abuztuaren 3an bai ekitaldi gehienak bertan direla, ez? India gero egurdin bazkaltzera baten da, eta atxaldeko 6etan aurreskua dantzatzen da, eta garrantzitsua izaten da hor beratarra unitz elkartzen da aurreskua ikusteko udaletxeko plazan, eta aurreskua bukatu ondotik bandaren kontzertua, eta gero ja kontzertua bukatu bezala inkansables txarangakoek hartzen dute eurek releboa, eta bideratzen dituzte beratarrak herriko bertzalderdi horretara, aipatu dizudan bezala, giro gehiago egoten den alderdi horretara. Aipatu dituzu hainbat ekitaldi edo ikuskizun nahiko tradizionalak, ez? Urteetan zehar mantentzen direla beran, aipatu batzuk edo azaldu. Bai, azkenian egitarauak baditu urtean, edo urtero barkatu, zenbait ekintza errepikatzen direnak, San Esteban egunekoak urtero egiten da horrela, kontzertuak ere bai urtero egiten ditugu atxalde gauez, joan izan gara aldatzen edo romeria edo bertzelako kontzertuak edo, su artifizialak ere izaten ditugu 2 urtean behin, normalean edo azkeneko urtetan txandakatzen joan garelako, urte batean su artifizialak izaten ditugu, eta urren urtean migatuak txandakatzen joaten gara, eta horten ez dugu migaturik izanen, eta su artifizialak izanen ditugu. Urtero izaten da aurrentzako baitare zehozer, lehen ez dut aipatu, bino baditugu baitare egun batian puzgarriak, eta bertze egun batian jokai taldeak jarriko ditu umentzako, edo, ez umentzako bakarrik, familia osoarentzako eurek eskuz egindako zenbait egurrez eta egindako zenbait joku eta agitze interesgarriak Montessori proiektuan eta oinarritutakoak, eta bai. Eta badaude ere dantza tradizionalak, ez?
Bai, dantzak, dantzariek ja, pasaden asteburu hontan egin zuten euren jaialdia, lehen bestetan egiten zuten, baina ja badire urte batzuk pixkota aurreratu zutela, bestetan ere izaten dutelako, egunero izaten da larraindaintza dantzatzen da 9etan, eta lehen erran bezala, abuztuaren 3an bordon dantza, makil dantzak, aurreskua, orduan, bai, dantzek protagonismoa handia dute musikak bezala, ez? Besta guztietan bezala. Bai, eta aurten ostiraletara batean puntu morea ez egonen da, noiztik dago puntu morea? Puntu morea egonen da arratso zuan, okerrezpanago arratsoko 11etatik goizeko 7etara edo olako zer egongo da haurtzaindegian, berako haurtzaindegian egonen da kokatua, eta bai, ja baditugu urte batzuk hortan, edo gai horrekin agitz kezkatuk gaudela, eta bai, eta horten ere lanketa hori eginen dugu, dino, azpimarratuz beran ez dugula inolako erasorik onartuko, eta beratarrak, aintzinean arrautuko gaituztela, norbaiti bururatzen baldin bazaio, edo nor erasotzea, edo ez badigute besta lasai egiten uzten edo, ez, aurrean topatuko gaituztela beratar guzik. Eta nor kantolatzen du edo bultzatzen du gune hau? Bai, Bortziritan badugu berdintasun zerbitzua eta teknikaria eta berdintasun zerbitzua daten diren zinegotziak aritu dire lanketa horretan, eta emaginek eginen du paratuko du puntu hori, arreta puntu hori, bai. Eta zer eskaintzen du gune honek? Gune hau izanen da, haurtzaindegian egonen dena izanen da, persona erasotua izan bada, persona hori hartatzeko gunea, bai? Horretaz bain, bai, azpimarratu nahiko nukela, egunero txotna gunean, izanen direla pertsona batzuk, arduradun batzuk, zapi moredun batzuk, zapi moreakin identifikatu izanen direnak erraz, edozein laguntza edo eskaintzeko edozein momentutan. Eta bernariak ere jakinaren gainean daude, protokoloa jakinarazi zaie eta protokolora atxikitu dire, eta laguntzeko prese agertu dire, orduan edozein arazoren aintzinean, jakin tabernariak laguntzeko daudela, eta txosnagunean ere, puntu more hori edo, laguntzeko puntu hori izanen dela egunero, arratsosuan zehar txosnako txanda guztietan egonen da pertsonaren bat, zapi moreakin laguntzeko prest dagoena. Eta asteburuan gainera, puntu morean haurtzaindegian. Eta bezala, erasoren bat egonez gero, pertsona horri laguntza eskaintzeko. Hori galdetu behar nizun erasoren bat balego, zein da jarraitu behar dituzten jarraibideak? Zer da egingo dena? Puntu morean diozu? Bai. Edo txosnagunean ez dakit erasoren bat badago, zer egingo den horren kontra? Bai, pixkot ezberdina da erasotuaren borondatearen arabera. Bai, publiko egin nahi duen, ez, salaketa jarri nahi duen, ez, adin txikikoa den edo ez. Bai, lehendabiziko gauza laguntza eman, ez zalantzan jarri berak kontatutakoa, sinetxi, berak emandako bertsioa, puntu morea irekia baldin badago bertaraino lagundu, ez da momentu batian ere ez dugu bakarrik utziko pertsona hau. Orduan, bertaraino lagundu eta ja emaginekoen langileen esku gelditzen da arreta hori, ez? Gero ere bai ez delako berdin, eraso motaren arabera ez delako berdin jokatzen, ez? Eraso larria den edo ez hain larriak katalogatutako eraso horiek edo ez berdin jokatzen da. Beti, laguntza eskainiko diogu, galdetuko diogu ja salaketa jartzeko edo jarri nahiko lukeen, eta hurrengo egunean ere bai elkartaratzea edo deituko dugun, edo nahiko lukeen elkartaratzea deitzea, ez? Badauka 24 orduko tartea berak pentsatzeko, elkartaratze hori egitea nahi duen edo ez. Eta orduan, pixkoat bere borondatearen arabera ere ikusiko genuke guk nola jokatu, ez? Espero dugu ez gertatzea, baino gertatu litzateke festa amaitzea, hainbat eraso gaindituta.
Bueno, gertatu daiteke, hor azken batean mahai bat osatua dago, berdintasun zerbitzuko teknikaria eta udaleko hainbat zinegotzi eta goldatz talde feministak osatzen duten mahaia eta hor hartuko litzake erabakia, beran ez zaigu sekulan gertatu horrelako erabakirik hartu behar izatea. Bai, egia da, elkartaratzea edo erasoen bat egonez gero elkartaratzea deitzen baldin bada, elkartaratzera joan alizateko momentu horretan dauden ekintzak bertan bera utziko genituzkela, baina besta guziak bertan bera uzteko, momentuan baloratuko litzake, ikusi egoera aztertu eta horren arabera erabaki hartu. Eta nola ikusten duzu aurtengo egoera eraso sexistei begirazik, nabaria da, ez? Bai, guk hemen errate dizut, ez dugu, atzera begira ez dugulako eraso haunitzikan izan, ia zeuki genuen ziztadekin eta beldur handia, eta egon ziren kasuak, gainera batzuk egiazko ziztadak eta bertze batzuk, ez dakit jendia beldurtzearren edo batzuk ibili ziren, jendiari beldurra sartzen ziztaden asuntoakin eta ziztadak ez ziren erasoak egiten, eta hor azkenean erabakiak hartu beharko genitula, hartu behar izan genitula, eta elkartaratzea egin zen, hori salatzeko, egon zirelako zenbait ziztada bidezko eraso. Aurten espero dugu, ez ezer gertatzea, lehen errandu dan bezala, ez dugu onartuko eta hor egonen gara, aintzinan egonen gara, eta argi izan dezatela erasotzera etortzeko asmoa baldin badute, ez daitezela etorri. Ez daitezela etorri, gelditu da dila bere etxean, ez dakinak besta lasai eta bertzei ere besta lasai egiten uzten ez dakinak, ez da dila etorri. Eta pasaden urteari begira nola ikusten dituzu edo nola espero dituzu aurtengo jaiak? Hobeak? Azkenean bestak urtero onak dire, ez? Eraso iragokienez ere, gu beti pixko bat, ez dakit Baionari begira edo aritzen garen justun gure aintzinean dauden bestak direlako, eta joan den urtean ziztaden asuntuak pixko bat Baionan lertu zuen edo, eta hor beldurra handia eta kezka handia izan genuen, aurten ere ailetu zaizkigu baitare bortxaketen edo erasoen zenbait notizia Baionatik, eta orduan horrek, beti sortzen digu, ez, azkenean kezka, beldurra, baino, beldurtuta ezin gara bizi, eta bestak ilusio sartzen ditugu, nik uste dut urtetik urtera geroz eta gehiago disfrutatzen direla edo, orduan, nik pentsatzen dut emaitza ona eginen duguna edo, emaitza ona izanen dela eta valorazio ona eginen dugula, ez? Kezkatu gabiltza baita ere guraldiakin, momentu iragarpena nahiko txarra delakoz. Txarra? Bai, urila, gainera dexente, gainera azkeneko hilabetetan beran izandako esperientziakin, ura eta uholdeak direla eta, kezka hori ere badugu. Baina, ikusi beharko eta saiatu beharko horri irten bidea jartzen, baita ere? Bai, eta nongo jendea joaten da normalean berako jaietara, alboko herrietakoak edo? Bai, lehendabiziko egunak aurten astetartez tokatzen dire eta normalean astetartez herritarrak ibiltzen gara eta asteburuan bai etortzen dela, Bortziritatik, Malerrekatik, Iparraldetik, Saratik eta Urruñatik eta baitare jende franko hurbiltzen da. Orduan, inguruko jendia, Irun eta igual gehiago Hondarribitik zenbait, gaztetxoak eta batez ere, ez? Baina, bai, inguruko mugakideak. Eta nola biziko dituzuzuk amaitzeko jaiak? Zinegotzi bezala edo herritar bezala ere jaian, parrandan? Denetarako denbora ematen dit. Badakit nire buru ongi antolatzen. Ez, egia da zinegotzi bezala, egun potenteak izaten direla niretzako, azkenean nik agenda bat egiten dut, antolatzen dut nire burua, jakiteko argi izateko, ordu bakotxan non egon behar dudan, eta
eta musikariei harrera egin, txarangari harrera egin, eta gure artean ardurak banatzen ditugu ez, kulturteknikariak eta nire artean, eta nik egiten duten, ere eskema, gero arazorik ez izateko, giltzak eman bat dizkio dara bati edo bertzeari edo, baina, baita ere beti izan naiz nahiko parrandera, orduan, gero, herritar bezala ere, nik izugarri disfrutatzen ditut bestak. Bietako hastia ematen dizu, ez? Bietako lagunekin egoteko ere. Saiatzen naiz, bai. Beno, mila esker plazer bat izan da, espero ezagun eguraldia hobetzea, ez? Gutxienez, erasorik ez egotea. Bai. Eta animatu jendea bertaratzea, eta espero ezagun jaionak izatea, ez? Hori da, eta beratar guztiek disfrutatzea, eta ingurutik etorri nahi duen jendiak ere, edo jendia ere gustora egon dadila. Hori da, mila esker Stitxu. Bai, eskerrik asko zueri. Agur, agur. Ikus detzagun Iruña Herriko azken albisteak. Antsoainen 2023ko Antsoaingo jaietako kartelen lehiaketako epaimahaiak aukeratutako 5 kartelen bozkaketa amaituta jakinarazten dizuegu Gorka Argandoña Galianoren Ezkabaren magalean izan dela karten irabazlea helduen modalitatean botoen 40% eskuratuta. Artelana bere koloreagatik nabarmentzen da, kolore biziko paleta zabal batekin eta komikiaren estetikatik oso hurbil dagoen estilo batekin. Antsoaingo eta jaietako elementu ugari erakusten dituen kartela da, bere aniztasuna nabarmenduz. Horrela, kartelak alaitasuna eta jai giroa adierazten ditu. Haur modalitateko irabazlea Ibai Nagore Lara izan da, zeneko kartelarekin. Helduen modalitateko 5 kartel finalistak aukeratu dituen epaimahaia Iratxe Espartza Pertikak eta Josetxo Aldunatek osatu dute, biak diseinatzaile grafikoak. Helduen modalitateko kartel irabazleak 400 euroko saria jasoko du, eta haurren modalitateko irabazleak 125 euroko erosketa txartela Antsoaingo liburudendetan trukatzeko. Iruñan, batetik, dantza, teknologia, musika eta zirkuko arteen doako ikuskizunen gune izango dira Iruñeko harresiak, abuztuaren batetik 19. Harresien jaialdia hasiko da 5 puntas. Atardecer Pamplona eta Dantzat Malditos, zikloekin eta Malditos Naik estreinatuko da. Bestetik, zaintza pertsonala izango da aste honetako arratsaldetako erdigunea Gazteriaren etxean. Egunero, plan bat dago aurre ikusita hiriko gazteentzat maitasun osasungarria identifikatu, inguruko sendabelarrak erabili, hip-hop eta commercial dance, dantzatu eta bonbona poltsa bat egin ahal izango da. 7. udaz jarraian, Gazteriaren etxeak doako jarduera desberdinak eskaintzen jarraitzen du udako arratsalde guztietan, 14 eta 30 urte bitarteko gazteei zuzendutako egunero plan bat programarekin. Aste honetan, 5 saio eskainiko dira. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta bihar asteartean elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.